Kermanen urtebetetzea. Kirmen, gira eta buelta gabiltza arratsalde osoan eta oraindik ez dakit zer erosi nahi duzun. Denbora alferrik galtzen ari gara, eta nazka egindanago. Nik alde egin behar dut. Jesus, Kerman, ez daukazu pazientzian dirik gero, Lasai, dira batean bukatuko dugu, Pazientzian dirik ez? Balak izuzen denbora daramagun bueltaka. Bueno. Nik hanka egin behar dut. Kerman, zergatik zaude horren azerre? Zergatik nire urteak dira. Eta zergatik ez nau inork zorion du. Gutxi iruditzen altzaizu. No, akitxo. Tira, Kerman, geratu pizka bat gehiago. Zergatik ez dugu elkarrekin zeo zer hartzen, Ospatzeko, Zergatik ez dut nahi. Ni kuadrilla osoarekin ospatu nahi nuen, baina, ara, nahiago dut etxera joan, lurtiotan nago. Kerman, zergatik ez ara pizka bat alaitzen? Zergatik ez daukat alaitzeko arrazoirik? Zergatik diozu hori? Argatik. Zergatik hitza galdetzeko erabiltzen dugu, ez erantzunak emateko. Zergatik galderari erantzuteko, era honetako esaldiak botako ditugu. Ez daukadalako alaitzeko arrazoirik. Ez dudalako nahi. Bestalde, zergatik bai erantzun ordez berriz, argatik esango dugu. Lasai, Kerman, larun batean ospatuko dugu zure urte betetzea, Amarekin eta Izeba Karmenekin. Gainera, jatetxe dotore batera jaungo gara. Koipetegira, ederki, Ez dakit zein den. Bai, basaden urtean Amaren urte betetzea, hor ospatu genuen. Eta ederki jan genuen, Ez zara gogoratzen. Izeba Karmen txiste kontatzen aritu zen eta sekulako barrea bota genituen. Gogoratzen! Ez dut ez zertaz gogoratzen. Gizon, etxetik gertu dagoena. Ondartzaren ondoan. Egurrezko zabaia duena. Ez aizela ez zertaz gogoratzen, utzi bakean, mesedez. Nik etxera joan behar dut, Kirmen, benetan. Ezin gara joan. Oraintxe burura etorri zaite, amak enkargu pare bat egiteko esan digu. Amak? Benetan? Ez dut ez zertaz gogoratzen. Bai, ziure, justu etxetik irten aurretik esan digu. Ez dut ez zertaz gogoratzen, baina zuk alabe diozu, ala izango da. Eta zer eskatu du ba? Afaritarako zerbait. Uste dut. Bai ala! Bai. Amak afari berezia presatuko du nire urteak ospatzeko? Nik dakidala. Ez. Ama ere ez da nire urte betetzearekin gogoratu. Enaiz ezertaz gogoratzen, edota ez dut ezer gogoratzen izango dira forma egokiak. Kontuz horrenbestez, ez dut ezertaz gogoratzen forma okerra izango baita. Bai, oraintxe jango da. Lasai, neuk esango diot, bai, gero arte, bai. Kirmen, benetan nahikoa da, etxera joan behar dudala, ba? Ezin gara etxera joan. Zergatik? Zure bulegora joan behar dugulako oraintxe bertan. Nire bulegora? Zergatik? Zure nagusiari txosten bat ematea, ahaztu zaizulako, Kerman, eta bihar goizerako behar zuen. Antza. Txosten bat bihar goizerako? Ez dut ez gogoratzen. Eta zergatik ditu dizute zurita ez nire? Izan diezulako zure telefonoa apurtuta zegoela. Hori izan aldiet? Bai. Ez naiz ezertaz gogoratzen? Eta zergatik... Argatik, Kerman, argatik, saltu kotxean eta ez egin galdera gehiago. Zer txosten izango ote da. Nik ez dut ezer gogoratzen. Gainera, ez dut nire lankideak ikusteko bat ere gogorik. Ez dira nire urtebetetzearekin gogoratu, lasaka alakoak. Zili, Kerman. Zergatik? Argatik. Azer ez usteko eman dioten gaur Kermani. Zergatik hitza galdetzeko erabiltzen dela ikusi dugu gaur. Zergatik ez zara etorri. Erantzuteko ordea, era honetako esaldiak erabiltzen ditugu. Ahaztu egin zaidalako, edota autoa hondatu zaidalako.
Erantzunak emateko zergatik erabiltzea ez da zuzena. Zergatik autoa hondatu zait eta tankera horretakoak baztertu egingo ditugu. Halaber, zergatik bai, erantzun ordez, argatik esango dugu euskaraz. Bestalde, ez naiz ezertaz gogoratzen eta ez dut ezer gogoratzen esaten dela ikusi dugu. Ez dut ezertaz gogoratzen forma baztertu egingo dugu. Hori gaur ikasitakoa lagunok. Zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.